Kaixo, orain egingo dugu honako ariketa hau. Ariketa hau da 321 orria lehenengoa. Hau da autoebaluaziokoak. Zer esaten du honako hau? Honako hau esaten du. Populazio batean, segundotxo bat, populazio oso batean, ezaugarri jakin bat duten individuen proportzioa 0,32 da. Orduan daukagu populazio oso batean, ezaugarri bat da 0,22. Orduan P izango da 0,22. Galdetzen du, nola banatzen dira ezaugarri hori duten individuen PR proportzio posibleak 200 individuoko lagin batean. Orduan, hartzen dugu populazio honetatik 200 individua. Orduan, N lagina da 200. Zer eskatzen du? PR. Orduan, galdetzen du PR. Gero, osoa erakurriko dugu eta gero egingo dugu. Aurkitu 0,100ko konfiantza mailari dagokion PR-ren tarte bereizgarria. Orduan, begarrena eskatzen du tarte bereizgarria. Eta hirugarrena, kalkulatu ze probabilitate dagoen lagin batean proportzioa 3,3 baino txikiago izateko. Orduan, hemen ikusten dugu populazio bat, eta badakigu P 0,32 eta N 200. Orduan, hau benetan izateko da binomial bat. Zeren P 0,32 da eta desbideratze tipikoa ez dakigu zenbatekoa den. Gainera hori. Eta eskatzen du kalkulatzeko PR, lagin bateko PR. Hau, aproximatzeko edo hurbiltzeko normal batera, bete behar da, N bider P izan behar da 3 baino handiago. Eta Q bider N izan behar da 3 baino gehiago. Gure kasuan, N 200 bider 0,32, hau da 3 baino handiago ziur. Eta 200. Hau P baldin bada, badakigu Q dela bat minus P. Orduan, bat minus 0,32, 0,78. Gure kasuan 200 bider 0,78, 3 baino handiagoa da. Orduan, honen hurbilketa, hau begiratzen badugu hau, ikusi genuen bezala, hau, lagin batean, proportzioa, PR da, hurbiltzen da normal batera, nun bataz bestekoa P da, eta desbideratze tipikoa P bider Q zati N erro. Orduan, gure kasuan, gure normala izango da P gure kasuan 0,32. Eta desbideratze tipikoa da erro. P bider Q zati N. Gure kasuan, normala 0,32, eta orain erro P 0,32, Q 0,78, zati N, zati 200. Eta hau da, normal, 0,32, eta operazio hau eginda, nik hemen daukat eginda, da 0,033. Hemen daukagu. Orduan, gure PR, hau honen arabera izango da. Zer eskatzen du? Nola banatzen dira ezaugarri dituen individual batean. Orduan, gure kasuan, hau da. Hau da banaketa. Proportzio posibleak, hau, PR. Hau da A. Orain B. B egiteko esaten du, aurkitu, 195ko konfiantza maila dagokion PR tarte bereizgarria. Orain egingo dugu, oso importantea da, hemen egitea betikoa irudikatu. Gure betiko gauzen kanpaia, gure kasuan hau da 0,32, eta desbideratze tipikoa, gure kasuan desbideratze tipikoa 0,033. Zer esaten du? Konfiantza maila 195.
Ehuneko 85 badakigula tarte bereizgarria baldin bada dela, segundotxo bat, ea topatzen dudan hemen, esan nahi du hemendik ona azalera hau izan behar dela 0,85. Kalkulatzeko tarte bereizgarria, ze puntu da hau eta hau, zer egin behar dugu? Ba, beti egin dugun bezala. Hau deitzen dugu alfa medios. Eta alfa medios zen bada, bat ken 0,85 zati bi. Eta gure kasuan 0,025. Zer esan nahi du horrek? Esan nahi du, hau da 0,025. Zenbat izango da, hemen gaizki esan dut. 0, bai, ondo. Orduan, orain kalkulatu behar dugu, kalkulatzeko hau, neurri hau, hemendik ona, edo hemendik bera, kalkulatu behar dugu zenbat izango den honako azalera hau. Eta honako azalera hau izango da 0,85 gehi 0,025. Orduan, hau izango da 0,85 gehi 0,025 izango da 0,975. CZ dagokion halako azalera hau. Orduan, jakin behar dugu zenbat den Z. Horretarako, bilatuko dugu Z. Horretarako, bagoiaz tabla honetara, eta bilatzen dugu area barruan, azalera barruan, zeren hau azalera bada, hemen barruan begiratuko dugu, eta 0,975 da hau. Eta da 1,9, hau da 5 eta hau da 6. 1,96. Orduan Z izango da 1,96. Hau da Z. Baina gu jakin behar dugu zenbat den balore hau. Orduan horretarako badakigu, hori kalkulatzeko normalean egiten dugu tipifikazio bitartez. Eta badakigu tipifikazio bitartez Z dela isa ken mu zati desbideratze tipikoa. Baina guk jakin nahi badugu hemendik ona dagoena neurria hau azkenean hau isa bada eta hau Z bada, hau neurri hau da isa ken Z. Orduan hemen zer egingo dugu? Hemen kalkulatu dugu isa ken Z. Hora, gure kasuan Z zen bada 0,86. Normala egingo dugu. Isa zen bada, isa da ez dakiguna. Isa ez dakigu zen baden. Mu, hau, bat erbestekua 0,32. Eta desbideratze tipikoa 0,033. Beraz, hemendik aldatuko du berriro kolorea. Hemendik kalkulatzen badugu isa izango da 1,86 bider 0,033, hau bestaldera pasatzen da biderkatzen, eta hau bestaldera pasatzen da gehitzen. Gehi 0,32. Eta hori da, segundutxo bat, 0, bueno, hau da, ez daki zen baden, kalkulatu behar dut, egingo dut. Segundutxo bat, 1,86 bider 0,033 gehi 0,32 da 0, a ber, segundutxo bat, topatzen dudan hemen kursorea, hau da 0,18 hau da. Orduan Z, hau, gure kasuan, hau, izango da 0,18 Orduan, markatu.
Orduan, tarte bereizgarria hemen barruan dagoena izango da 0,346 ken isa 0,32. Eta hau da 0,0 eta 646. Orduan, hau badakigu dela 0,346 eta hemen izango da hau, izango da isa ken 0,0646. Hau da 0,32 ken 0,0646 eta hau da 0,35. Beraz, tarte bereizgarria da, aldatuko du berriro kolorea, hemen, honen eta honen artean. Hau, baina neurriak ez azalera. Orduan, gure kasuan da, altuena 0,86 eta hemen 0,25. Orduan, gure kasuan, guk hartzen badugu berreun tamainako lagin bat, irtengo zaigu bataz besteko bat, honen eta honen artean. Esan digu, poblazioan izango dela, lehen esan du, poblazioan bataz bestekua 0,32. Baina guz daukagu poblazio osoa, baizik eta lagin bat. Lagin bat bakarri baldin badaukagu, irtengo zaigun batez bestekua, balore hauen artean egongo da 0,85ko konfiantza maila batekin. Bai? Eta orain, hirugarrena. Esaten du, kalkulatu ze probabilidade dago, hemen, ze probabilidade dago lagin baten proporzioa 0,3 baino txikiago izateko. Ze probabilidade dago hori izateko. Orduan, horretarako berriro komenigarri da egitea, jarriko dut hemen galdera. Ze probabilidade dago lagin batean 0,3 baino txikiago. PR 0,3 EP, barkatu. PR 0,3 baino txikiago. Oso importantea da hemen berriro egitea marrazkia. Marrazkia da, hau, da horrela, hemen daukagu gauzen kanpaia, eta hemen daukagu bataz bestekua, esan dugu dela 0,32, esan du hasieran, hemen dago, 0,32, eta ze probabilidad dago lagin batean proporzioa 0,3 baino txikiago. Ez decir, nun dakago hemen 0,3, eukiko dugu hemen. Esaten du ze probabilidade dago hau baino txikiago izateko. Hau da, eskatzen ari da hemen dagoena. Hau da, 0,3. Orduan, hemen, kalkulatu behar dugu hau. Hau, balore proporzio hau. Hori, badakigu, hemengo honako taula honetan, hemen agertzen diren baloreak, azaleren baloreak, direla, oso importante da, beti dago hori azaltzen, direla hemen dauden baloreak, baina ez hemen dauden baloreak. Orduan, ze kalkulatu behar dugu? Kalkulatu behar dugu, hau. Eta hau ez da agertzen, taulan. Orduan, ikusteko hori, zer egin behar dugu? Egin behar dugu hau, eta kalkulatu behar dugu halako azalera hau. Hau da, hau kalkulatu beharrean, kalkulatu behar dugu PR 0,3 baino handiagoa izateko. Hau kalkulatzen badugu, bai jakingo dugu hau. Horretarako, zer egin behar dugu? Badakigu,
kalkulatu behar dugu, hau zeta. Hau da 0,3, orduan zeta kalkulatzeko betikoa. Zeta esaten dugu tipifikazioa egitekoa, zeta dela isa minus mu zati desbideratze tipiko, gure kasuan isa zen bada 0,3. Menos mu 0,32. Zati desbideratze tipikoa 0,32. Desbideratze tipikoa hasierakoa da, eta lehen, gaizki jarri dut, orain jarriko dut ondo, hemen esan dugu zela 0,032, eta nik jarri dut 0,33. Orduan, hau izango lezateke 0,033. Hau egiten badugu, hemendik sortzen du zeta dela 0,66606. 0,606. Hau da zeta. Horretarako orain kalkulatuko dugu honen azalera. Hau da 0,606, orduan kalkulatuko dugu hemen dagoen azalera osoa, taula begiratzen, eta batken balore hori izango da alde hau. Orduan, zeta 0,606. 0,606, 0,60606, hemen erdian, egongo litzateke, borobilduko dugu eta esango dugu 0,6 bat. Orduan, para 0,6 bat, esango dugu hemen, 0,6 bat. Para 0,6 bat, esaten du azalera dela, begiratuko dut berriro, 0,6 bat, 0 zazpi, bi bederatzi. 0 zazpi, bi bederatzi bat. Hau izango da azalera hau. Hemengoa izango da batken 0,6 zazpi bi bederatzi bat. Eta hori egiten badugu da 0,2 zazpi 0 bederatzi. Hau izango da azalera hau. Guk kalkulatu behar genuen azalera hau, baina azalera hau eta hau berdinak dira, gure kasuan orduan hau izango da. Beraz, la probabilidad de que PR izango 0,3 baino txikiago izateko izango litzateke 0,0 bederatzi. Beti gogoratu behar dugu eta hau gauza bera dela. Honekin bukatuko dugu lehenengo ariketa hauek. Hau ikusi baino lehen, komeni da beti bezala zuek saiatzea egin.